Buktegiko podcastak. Florida alargundu ondoren eta amadorren jazarpenari bertute handez iardukiziola, arkazken bururaino ertsatu baitzuen orea galaraztera, serora sartu zen Jesusen monasterioan. Aragoiko arandako konderrian bazen handere bat, zeina oso gazte zela kondea hil eta alargun geratu zena seme batekin eta alaba batekin, Florida izeneko azken hori. Andere hori ala egingo zen bere aurrak kaparai eta aitoren semei dagozkien bertute eta honestasun guztiez azten. Alako modutan, non haren etxeak Espainia guztietako horagarriena izatearen fama jarde baitzuen. Sarri joaten zen toledora, han egoten baitzen Espainiako errege eta erregina zaragozara etortzen zelarik bere etxetik oso gertu arekin egote zen gortean eta bertze edozen jandere bezain estimatua zen ah. Behin, oi bezala erregearen anazioala, zaragozako aljaferiako bere gazteluan baitzeguen ura, iragantzen Kataluniako errege ordeari segokion herri batetik. Errege ordea etzen perpinako mugatik batere aldentzen, Frantziako eta Espainiako erregeen arteko gerla handiak zirela medio, baina aldi hartan bakegaraia zen, eta hori dela eta, Errege ordea erregeri agur egitera etorri zen bere kapitain guziekin. Errere ordeak jakinzuelarik arandako kondesa bere lurraldetik iragatekoa zela harengana joan zen. Hala antzinatik zutena adiskidetasunangatik nola ari gorea egiteagatik erregeren aidegokoa baitzen urak. Bada, errege ordeak bazituen berarekin hainbat gizon leial, zeinek gerla luzeetan ibiliak izanik, erdietxiak baizituzten halako ohore eta ospe ona, non elkartzeko parada zuen oro zorioneko sentitzen baitzen. Eta bertzeak bertze, bazen bat amador izenekoa, zeinak emezortzi edo emeretzi urte baino ez izateagatik, alako duainak eta zentzu honak zituen non miliaren artean autatutako baitzuketen gauza publiko bat gobernatzeko. Egia da, zentzu hon horrekin batera bazuela, oroak, alako edertasun handi eta laino bat ezinezkoa baitzen, ari begiratzea atxeginik hartu gabe. Eta edertasuna fina bazen, ez zen gibelean ari nintzoa, ez baitzen erraza asmatzen zer lehen etxi, grazia, edertasuna edo mintzo egoki ura. Baina are estimagarriagoa zena, zeukan hausardi haundia zen, zeinaren ospea ezbaitzuen eragozten haren gaztetasunak. Izan ere, jadaneko hainbeste tokitan zuen erakutsita bere atzean non, ez soilik Espainetan, baizik Frantzian eta Italian ere estimatuak baitziren anen bertute handiak. Parte hartu zuen gerla horotan egin osoan emana baitzen. Eta bere herrialdea atxedenean zegoelarik toki arrotzetara jotzen zuen gerla bila non lagunek neiz etxaiek maite eta estimatzen baitzituen. Gizono ba da bere kapitainak zion maitasuna zela medio, arandako kondese iritsi eta lurralde hartan suertatu zen. Eta sasoian ama bi urte baino ez zituenaren alaba Florida, doain edertasunei mira bere baitan pentsatu zuen sekula ikusia zuen pertsonarik finela zelaura. Eta haren grazia eskuratzerik baldin bertzin joren gandik eskuratzen alzituen ondasun eta placer guziekin baino gogo betea gorik egonen litzatekeela. Eta denbora luzez ari bea egon ondoren, maitatzea deliberatu zuen, arrazoiak aintzinan ezartzen zizkion ezintasunak gora bera, bai neska etxe honeko izateagatik zein zuen adinagatik ezin baitzuen artean alako itzaka ditu beldur horien aurka ordea itxaropen handi batek azkartzen zuen eta bere buruari agintzen zion denborak eta pazientziak amaiera zorion emanen ziotela hartutako lanari. Arrezkero, amodio osoa ark, amadorren bihotzean bere gisa sartua zenak, agindu zion favore eta bide oro emanen zizkiola ura erdiesteko. Eta zailtasunetan handienari heltzeko zeina zen bera bizi zen herrialden urruntasuna eta Florida ikusteko izanen zituen aukera urriak ezkontzea pentsatu zuen. Bartzelonako eta Perpinako handereekin deliberatutako haren kontra, non alako sinesgarritasuna zuen, non deus gutxi ukatzen baitzioten. Eta hain ibilea zuen mugalde hori, gerrateak zirela eta, ez zen gaztelua baino gehiago katalana baitziru dien, Naiz eta Toledotik hurbil sorturikoa izan, etxe aberats eta ohoragarri batean, baina sasimutie izaki ez zuen batere ondarerik. Eta horrela, amodiok eta fortunak gurasoek bazter utzia zutela ikusirik deliberatu zuten arengan egitea bere maisulana eta eman zioten bertuteen bidez bere herrialdeko legeek ukatzen ziotena trebea zen gerlaren antzean eta jaun eta printze orok hain estimatua non haien ondasunen eske ibili baino maizago egiten baitzienu uko. Aipatu dizuedan kondesa arribatu zen bada zaragozara eta oso ongi hartu zuten erregek eta haren gorte guztiak. Kataluniako gobernadorea maiz etortzen zitzaion bizitan eta mador huts egin gabe joaten zen harengana. Florida ikusteko aixie izate arren soilik, arekin hitz egiteko inolako aukerarik ez bazeukan ere. Eta bere burua horrelako konpainian ezagutarazteko asmoz, auzoa zuen saldun zahar baten alabaren gana jo zuen. Neska horrek abantura izuen izena. Eta hain zen Floridaren adiskide mamia non ark bihotzean gordetzen zuen ororen berri baitzekien. Amadorrek ala arengan kausitu zuen honestasunangatik nola eskonsailitzat zeukan 3000 dukateko errentagatik arekin esposatu nahi lukeenaren moduan tratatzea deliberatu zuen eta horretarako oso gogo honez agertu zen eska baina gizona pobrea eta aita aberatsa izaki pentsatu zuen aitak ez zuela inoiz begionez ikusiko eskontra gura non eta ezen arandako kondesaren bidez. Hortaz, Florida Anderearen gana jo zuen eta errantzion. Ene Anderea, ezagutzen duzun maiz mintzatzen zaidan jaun gaztela gori ez Bada, erranen nuke duen naikari bakarra nerekin eskontzea dela. Badakizu nire haitan orden eta arkeztu inoiz horretarako baimenik emanen. Ez bada kondesak eta zuk gogotik eskatzen diozuela. Floridak zeinak neska bere burua bezain bat maite baitzuen, segurtatu zion afera hori barnetik hartuko zuela, bere abalu bezala. Abenturadek egin zuen modua Amador Floridari aurkezteko eta ark neskari eskuan muin eman ziolarik gutik egin zion ez trenputxartzeko. Eta ara non, Espainian zen hau ederrik onenaren sona zuena mutu geratu zen Floridaren itzinean, neska, harri eta zur utziz. Izan ere, ama urte bertzerik ez izanagatik, ordurako aditua baitzuen etzela Espainian erranei zuen ark baino hobeki eta grazia handiagoaz erraten zuenik. Eta amadorrek, itzegiteko asmorik zuela ikusita, bera hasi zitzaion onela. Alakoa da Espainia guzietan duzun ospea, amador jauna, etzen inguru hauetako orok ezaguten baitzaitu. Eta zuri atsegin ematea da ezagun zaituztenen naia. Beraz, zerbaitetan atsegin ematen alba dizut, zure erranetara naukazu. Amador, hain zegoen loriaturik bere anderearen edertasunari mira, nonez baitzen ia gai eskerrak emateko ere eta Florida erantzutene zuela eta arriturik eta amodioaren indarrari baino gehiago zozokeriaren bati egotziz joan egin zen bertzerrik errangabe. Amadorrek ikusirik nolako bertuteak ari ziren ernatzen Floridarengan hain gaztea izanik errantzion esposatu nahi zuenari. Ez zaitez arritu Floridaren itxi itzigabe gelditu baldin banaiz, izan ere hain liluraturi gelditu naiz alako gaztetasunean gorderik dauden bertuteak eta mintzo jakintxuak ikusirik non ez baitut jakin zerrarran. Baina notoi, galdegiten egiten dizut aventurade, de, haren sekretuen jakitun zarenez, erran diezadazun ea posible den gorte honetako gizonen bihotz guztiak arenak ez izatea, izan ere ura ezagutu eta maiteztuena edo harria da edo aslakirtena abenturadek amador ordurako munduko bertze edozen gizon baino maiteago baitzuen. Ez zion deus ezkutatu nahi izan eta errantzion Florida handerea jende orok maite zuela. Baina herrialdeko oiturak zirela eta oso jende gutxi mintzatzen zitzaiola. Eta oraindik ez zuela esposatzeko asmorik agertu zuen ezen ikusi espada Espainiako bi printze, Fortune infantearen semea, bata, eta kardonako duke gaztea bertzea. Otoi, erran zuen amadorrek, erradazu zein nahiago duen zure irudiko. Hain duzu zuhurra, erran zuen aventuradek, non, deusen gatik ere ez bailuke onartuko bere amarena ez bertze nahirik. Hala ere, itxura denez, guztokoagoa du fortune infantearen semea, kardonako duke gaztea baino. Baina amak, beraren gandik izate izatearen, nahiago luke kardonan balu. Eta zentzu honeko gizontzat zaitu danez, nahi izan ezkeo, gaurtik bertatik ikusial izanen duzu egia zertan den. Izan ere, fortune infantea gorte honetan azita baita, eta kristau herri osoko printze gazte eder eta beteginenetako bat da. Eta esposatuko balitz, hemen neskon iritzian, segur litzateke Florida handerearekin, Espainiako bikoterik ederrena osatuko bailukete ulertu behar duzu biak ala biak oso gazteak diren arren amabi urte neskak eta amabos mutilak, badirela iru urte elkarren arteko amodua denetik, eta neskaren begiekoa izan eba mutilaren lagun eta zerbitzari bi aholkatzen dizut. Amadorreko soposiek ikusi zuen bere handere ura gaiztela zerbait maitatzeko leku ura luztarora berak irabaziko zuen esperantzan. Ez xenar espada zerbitzari gisa. Izan ere, beldur baitzen, emaztekia hain bertutetsua tetsua izaki ezote zen maitatzeko gai izanen. Itzorien ondoren fortuni infantearen semearen gana maiz joaten asitzen amador, eta aiz lortu zuen haren begikortasuna, printze gaztea guztoko zituen denbora pasa horotan abila baitzen. Oso trebea zen bereziki zaldiak maneiatzen, eta era guzietako armak erabiltzen, eta gazte batek ezagutu behar dituen denbora pasa eta joko horotan. Gerla hasi zen berriro langeduken, eta amadorreek itzulegin behar izan zuen gobernadorearen gana. Ez damuri gabe, ez baitzeukan modurik Florida ikusia lizanen zuen ezein ez lekutara itzultzeko. Horregatik partitzerakoan, anaia bati mintzatu zitzaion Espainiako erreginaren etxezaina baitzen, eta kontatu zion nola, arandako kondesaren etxean kausitu zuen ezkongai egokia, abenturade andere nioa eta galdetu zion bera kanpoan zenbitartean ezkontza gauzatzeko ahal egin oro egin zezan. Horretarako erregina errege eta haien adiskide guzien zuen konfiantzaz baliatuz. Kapareak, anaia maite baitzuen, etxekoa zuelako bezain bat haren bertute handiengatik agindu aginduzion beteko zuela eginkizuna. Eta bete egin zuen, alako moduan non aita zar eta xugurra berezkoa zuen izaera alde batera utziz, amadorren bertuteak estimatzen hasi baitzen arandako kondesak eta bereziki Florida ederrak ikusarazten zizkiotenak. Oro bat, arandako kondegaztea ere, zeina azten agizenez, jende bertute txuak estimatzen ere hasia baitzen. Ezkontza adostu zelarik gurasoen artean, erreginaren etxe zainak anaiaren bila bidali zuen nor norbait. Bi erregen arteko meniak zirauen bitartean. Garai horretan, Espainiako errege madriera erretiratu zen, hainbat lekutan zegoen aire gaiztotuta saiesteko, eta bere kontxilukoen aulkuei jarraikiz, bai eta arandako kondesaren eskaria zere, Medina zeli dukesa oinordekoa eta arandako konde gaztea ezkondu zituen, ala beren etxeen onagatik eta batasunagatik nola arandako kondesari zion maitasunagatik eta esteiak Madrilgo gazteluan egin nahi izan zituen. Estei horietan amadorri izan zen, eta bereak lortu nahian hain ongi moldatu zen non abenturade esposatu baitzuen, bera gehiago maite zuena, berak emaztekia estimatzen zuena baino. Artara eskontza hau ederki baliatu zuen gero bere gogoak etengabe egon nahi zuen lekuan egon izateko. Ezkondu ondoren, alako atrebentzia eta konfiantza hartu zituen arandako kondesaren etxean, non inor ez baitzion ez fidati begiratzen, ez behintzat emazteki bati baino gehiago. Eta hogeita bi urte bertzerik ez izanagatik, hain zuhurra zen, non arandako kondesak bere afera guzien berri ematen baitzion, eta semeari eta alabari agintzen ziren arekin egoteko eta ark aholkutakoak sinisteko. Artarainoko estima bereganaturik zur eta hotz jokatzen zuen eta maite zuenak berak ere ez zuen sumatzen gizonak berarekiko zuen samurtasuna. Baina Madorren emazteari ziona txikimenduangatik, bertze inor baino gehiago maite baitzuen alako konfiantza zion, non ez zion bere gogoan zerabilen deus isiltzen eta alako batean fortunin fantearen semeari ziona modioa aitortu zion. Amador emaztekia osoki beretzat irabazteko aleginetan zebilen ez, printzeaz mintzatzen zitzaion eten gabe. Ez zitzaion baterea asola zerta solasten ziren, ezpada luzaro berarekin egon ahal izatea. Ezkondu ondoren, hilabete eskas egin zuen lagun arte hartan. Gerlara itzuli behar eta bi urte baino gehiago eman baitzituen han, emazte ikustere itzule gabe, zeinak bere aurtzaroan eman zuen lekuan bizitzen jarraitu bai zuen. Denbora horretan amadorrek maiz izkiratzen zion, baina gutunetan Floridarentzako gomendioak egoten ziren batik bat, zeinak bere aldetik utxe egiteke erantzuten baitzion bere eskuaz hitz atseginen bat jarriz abenturadek egiten zuen gutunean. Aukerak emanez horrela, senarri berriz izkiratzeko harta handiz. Baina honetan guzian, Florida zeharo jakinean zegoen, ez bada Amador neba bailuen maite zuela, Amador joan etorri ibili eta bost urtean bi hilabetez baino ez zuen Floridarekin egoterik izan. Amodioa gordea, urruntasunaren eta absentziaren luzea gorabeera, aziz joan zen etengabe eta suertatu zen bidaia bat egin zuela bere emaztea ikusteko, kondesa gortetik oso urrun zebilen Espainiako errege Andaluziara joana zelako, eta berarekin eraman zuen arandako konde gaztea zeina hasia baitzen armak erabiltzen. Horrela bada, arandako kondesa, aragoi eta nafarroaren arteko mugetan zeuken laketxe batera erretiratu zen, eta oso pozi jarri zen amador itzuli zele ikusirik ordurako ia hiru urte baitziren kanpoan zebilela. Jende orok abegion egin zion eta kondesak manatu zuen bere semea baliz bezala trata zezaten. Berarekin egon zen bitartean bere etxeko afera guzien berri eman zion andereak eta gehienak haren irizpidearen arabera bideratu zituen. Horrela, halako fidegarritasuna lortu zuen non nahi zuen leku guzietako ateak zabalik hausitzen baitzituen eta haren zuhurtzia hain zen estimatua non santu bat edo aingeru bat bailitzan fidatzen baitziren berarekin. Florida, abenturaderekin eta berarekin zuen adiskidetasunaren gatik, haren bile ibiltzen zen ikusten zuen guztietan. Eta ez zuen inolako zalantzarik egiten arren asmoaz, bere jarrera askea zen, bere bihotzak ez baitzuen pasiorik pairatzen ez bada, bozkario handi bat arekin zegoelarik, baina ez zuen bertze deus pentsatzen. Amadorrek bainan, lan handiak zituen maitaleen begiradak bertzeenetatik bere izten dakitenen aintzinean haien iritziak saiesteko. Izan ere, Florida aitzinez aitzin eta bakarka hitz egitera etortzen zitzaiolarik, ez baitzuen ark ezein sede txarren susmorik, amadorri bihotzean gorderiko suak erre egiten zion, hain bortizki non gorritu egiten baitzen negabe ere, eta txinpartak jalgitzen zitzaizkion begietatik. Eta inguruan, horren maiz ebilela inor oart ez zedin, harremanetan hasi zen Paulina izeneko dama eder eder batekin emazteki hori bere garaian hain edertzatzeukaten, non gizon gutik egiten baitzien ies haren amarruei. Paulina horrek, amadorrek Bartzelonan eta Perpinan izaniko amodioen berri entzuna zuelarik, non gizona herrialdeko damarik eder eta plantakoenek maitatu izan baitzituen eta oroz gainetik, Palamoseko kondesak, Espainiako andere guzien artean ederrentzat zeukatenak, errantzion arrunt urrikari zuela, hain sorte hone izan eta gero alako emazteki itxusiarekin ezkondu zelako. Amadorrek, ongia dituz hitz horien gibelean damak bere beharrari atera bide bat emana iziola, alik eta elerik ederrenak egin zizkion, pentsatuz gezur bat txinetxaraziz egia eskutatuko ziola. Baina damak, zorrotza bera eta amodio kontuetan jakitun ez zuen eleekin. Hala, sentituz bere bihotza ez zuela amodioark betetzen, beldur zen ezote zuen gizonak estalkitzat erabili nahi, eta horregatik hurbiletik eta begietara so egiten zion beti. Baina begi horiek ongiz egiten itxura egiten, eta adamak susmo ilun bat baino ez zuen bere beldurren oinarri. Horrek ordea kezka sorrarazten zion amadorri, zeinaren gan jotzen baitzuen Floridak maiz, Malesia horien guzien ez jakinean. Paulinaren aitzinean, alako konfiantzaz non amadorrek lan ederrak izaten baitzuen bere begiratuak bihotza salatu ez zezan, eta edo zein arazo galara aztearen, egun batean, leio baten egian bermaturik, onela mintzatu zitzaion Floridari. Zer da hobe ene laguna, hitz egitea edo hiltzea, zure aholkuan nahi nuke otoi. Floridak zalu jarde txizion. Nik lagunei beti aholkatu nieke hitz egitea eta ez hiltzea, zeren hitz gutxi baitago zuzendu ezin denik, baina galdu den bizia ezin da berreskuratu. Orduan, errantzuen amadorrek, aginduko didazu etzarela nahi gabetuko, ez da harrituko ere, erran nahi diztudan arekin arik eta nik bururatu arte. Floridak erantzun zuen, erran ezazu nahi duzuna, zeren zuk arritzen banauzu, ez nau bertze inor sosegatuko. Eta amador, onela hasi zitzaion. Hene handerea, orain arte ez dizuta itortu nahi izan zureganako dudan atxikimendua, bi arrazoiengatik. Bata, ene zerbitzaldi luzearen bidez erakutsi nahi nizulako. Bertzea, beldur nintzelako zuk anpuruskeritza tartzea, nik zaldun soil bat baino ez izanik ez dagokidan leku batera jotzea. Eta zu bezala printzea banintzere, zure bihotzaren lehialtasunak ez luke honetxiko harin jabea dena, fortune infantearen semea, ez bertze inortzuri amodioaz mintzatzea. Baina ene handerea, Gerla garaian premia behartzen du norbere ondasuna kaltetzera eta gari berdea suntsitzera, etxaiak aietaz probetsua atera ez dezan beldurrez, bada alaxe menturatzen naiz ni demorarekin biltzea espero dudan frutxua intzineratzea. Zure etxaiek eta nirek ez dezaten aietarik probetsurik atera zure kaltetan. Entzun handerea, zure zerbitzura naukazu oso gaztea zinenetik, halako moduan, non ez bain naiz izkelditu zure favoreak eskuratzeko bideen xerka. Eta horre bakarrik, esposatu nintzen nere ustez, zu gehien estimatzen zenuen emaztearekin. Eta fortunea infanteari diozun amodioaren jakitun, egin alak egin ditut arekin maiz egon eta dakizun gisan zerbitzatze harren. Eta plazer izanen dukezula uste izan dudan oro egiten entxeatu naiz indar guztiaz. Ikusten duzu, Zure amaren berrikortasuna irabazi dudala, bai eta zure neba kondearena eta estimutan duzun jende ororena, alako moduz non etxe honetan ezbait nauzue zerbitzaritzat, ezpada semetzat. Eta duela bost urtetik ona, hartu dudan languzia bizitza osoan zurekin bizial izateko baino ez da izan. Adi ezazuenean direa. Eneizelan ni zure gandik bertutezkoak ez diren ondasun eta plazerak nahi dituzten horietakoa. Ongi dakit ezin zaitu dela esposatu eta al izanen banu ere, ez nuke nahiko zure senar bihurturik ikusi nahi dudan hori diozuna modioa dela eta. Eta oso urrundan irengatik alderea biziozkoa modioa batez zumaitatzea, zerbitzaldi luze baten saritzat, damen desorea espero izaten duen horiek bezala nahiago bainuke, hilik ikustea maitatua izateko duintasuna galdurik eta bertutea mendraturik baino, niri horrek plazerik emanen balitere. Nire zerbitzuagatik ez dut bertze seberik edo saririk nahi zure gandik, hause baino. Nire nagusi leiala izatea, nire ganako begikortasuna sekula galduko ez duena, nagoen mailan mantenduko nauena, niregan fidatuz bertz baino gehiago eta halako segurtasuna izanik niregan ezen zaldun baten bizia beharko bazenu zure orengatik, edo dagokizun bertze edo horri izanen baituzu nirea gogo honez balia dezazun eta segurri izan era berean eginen ditudan gauza prestu eta bertutetsu guztiak zurenganako amodioagatik eginen ditudala Eta zeu baino gutxiago diren damengatik gauza estimagarriak egin baldin baditut izan segur zeure moduko handere baten gatik nire egin gaiak hasi eginen direla halako moduz non ezinezkotzat jotzen dituzke danak ere erraz gertutako baitzaizkit baina osoki zuretzat onartzen ez banauzu deliberatu dut armak eta bertuteari ere uko egitea nire beharkizunen lagundu ez nauenez Horregatik handerea, otoitzen dizut, nire eskaera bidezko hau eman ezadazun, zure ohoreak eta kontzientziatik ezin baitiate errefusiatu. Ezoiko mintzo haren aitzinean, damagazte kolorez mudatzen eta begiak apaltzen hasi zen, hain baitzegoen estonaturik. Hala ere, zuhurra baitzen, onela errantzion. Horrela bada amador, eta daukazuna bertzerik eskatzen ez duzuen ez nere gandik, Zer dela eta alako mintzaldi kartsu eta luzea. Alako bildurra dut ezote dagoen zure hauts zintzo horien azpian nire gaztetasunak berezkoa duen ez jakintasuna trompatzena luen malezia gorderen bat, non guztiz nahazturik baina uzu erantzuteko. Zeren, opadidazuna didazuna eta zuntzintzoari uko egiteakoan, orain arte egindudanaren kontrakoa eginen nuke, zutaz gehiago fidatu bai naiz munduko bertze edozen gizonez baino. Ez nire kontzientzia eta ez nire orea ez aizkio inola ere kontrak jartzen zure galderari, ez da fortune infantearen semeari diodan amodioa ere. Izan ere, amodio horren funtsa ezkontza baita eta zukalde horretatik ez duzu deus nahi. Nik dakidala, deusek ez dit eragozten zure galderari nahi duzun bezala erantzutea, ez bada bihotzean dudan beldur batek, niri horrela mintzatzeko daukezen arrazoi gutian oinarriturik. Zeren, eskatzen duzun hori baldin badaukazu, zer dela eta horren mintzo sutxua. Amadorrek, pres erantzuna onela errantzion. Ene handerea, oso zuhur mintzo zara, eta horrea dut neregan omenduzun duzun konfiantza hori, hainbertze, non ez baina izorrekin kontentatzen ez dudan bertze zein merezi. Baino entzunenean derea, betirako bastitza bat ere nahi duenak oinarri segur eta sendoa ematen entxeatu behar du. Izan ere, nik, beti, zure zerbitzura egon nahi nukeen honek, zure gandik urbil egon al izateko bideei begiratzeaz gain, zureganako dudan txikimendu hori eskutatzen ere egin behar ditut aleginak zeren leku orotan predikatzeko bezain zintzoa izanik ere, egia baita maitaleen bihotzak ezagutzen ez dituenak egia ez den ondorioa ateratzen alduela. Eta hortik, afera gaiztoak bailira bezalako fama txarra etorri hoi da maiz. Hau dena erranara eta zuri etortzera bultzatu nahuena, Paulina da, zeine alako susmo txarra harturik baitagonitaz, bihotzean ongi daki eta ezin dudala maitatu, eta leku guzietan nire zelatan dabil. Eta bera intzinean dela, nirekin modu pribatuan hitz egitera etortzen zarelarik alako beldurra izaten dutnik eginiko keinuren bat berak bere iritzia indartzeko oinarritzat hartuko ote duen, non saiestu nahi dudan horrexetan erortzen bai naiz. Horregatik pentsatu dut zuri galde egitea ez etortzeko niregana hain pustean, haren edo ura bezain maleziatxuak direla dakizun beste jende batzuen aitzinean, nahiago bain nuke hilik egon edo zin kreatura urreta zoartzea baino. Eta ez balitz, zure ohoreari diodan estimuagatik ez nitzaizukeen onela, onela mintzatuko zorioneko baitut ene burua nireganako dituzun maitasun konfiantzen gatik, eta ez dut iraunkortasuna baino eskatzen. Florida, loriaz ezin kabiturik, asia zen bere bihotzean oikoa ez den zerbait sentitzen. Eta gizonak alegatzen zizkion arrazoi zintzoak ikusirik, errantzion bertutea eta onestasuna bermetza hartuko zituela, eta eman egin zion galeginikoa. Amador, lorioz izan zen horrekin, maite duen edonork pentsatzen alduen bezala. Baina Floridak aholkua gizonak nahi baino ardura hondiago sartu zuen. Izan ere, Paulinaren eintzinean ez ezik, bertze leku guzietan ere beldur zen, eta hasi zen ordura arte ohikoa zena baino askoz gutxiago elkartzen gizonarekin, eta urruntze hortan, gaitzera hartzen zuen Amador Paulinarekin hain maiz egotea, emaztekia hain ederra ikusten baitzuen non ezin zuen sinetsik gizonak ez zuela maite. Eta bere tristura handia pasatzeko, Aventuradekin egono izen beti, zeina bere senarrarekin eta poblinarekin biziki jeloskertzen jeloskortzen hasia baitzen. Eta hain maiz etortzen zitzaion Floridari eta ark albezein ongi kontsolatzen zuen izurrite berak joa zegoen eta. Amador lasteriabetu zen Floridaren jarrera alaketaz eta pentsatu zuen bere gandik urruntzen bazen ez zela bere aholkuaren gatik soilik baizik eta bazelako tartean zori gaiztozko bertze zerbait nasirik. Eta egun batean, monasterio bateko bezperetatik zetorrelarik errantzion. Hene handerea, zer duzun erekin? Zeu nahi duzuna uste dudana, jarde txizion Floridak. Eta bereala, zer gertatzen den susmatuz eta egia otezen jakiteko errantzion. Hene handerea, Denbora oso ongi erabili dut eta Paulinak ez du zurekiko inolako susmorik. Floridak erra, erantzun zion. Ezinen zenuke hobeki jokatu, zuretzat zein eretzat, zeren zeure buruari atsegin emanez horrea egiten baitiazu. Solas horietan, amadorrek aditu zuen emaztekiak uste zuela, berak atsegin zuela Paulinarekin egotea, eta etxiturik ezin izan zion eutxi eta aserre esan zion. Ah, ha, ene handerea! Agudo hasi zara zerbitzari bat oinaztatzen eta goiz zarrikatzen, ez baita neretzat zigor nekagarria bat ere maite ez dudanarekin solastu beharra baino. Eta zure zerbitzuan egiten dudana gaitzean hartzen duzunez, eneiz berriz arekin mintzatuko, eta gerta dadia gertu behar duena. Eta nire sumindura bizi hau harren, nola egin baitut nire bozkarioarekin, urbileko lekuren batera joan naiz, zure fantasia pausatu bitartean, baina espero dut han jasotzea nire kapitainaren gandik gerlara itzultzeko berriren bat, non hain luzaroan geldituko nahi zen, ezen konprenituko baituzu zuk ezbertze ezark ez naguela hemen atxikitzen. Hori erranik eta emaztearen gandik bertze harraposturik itxanon gabe abiatu egin zen segidan. Floridan egabeturik eta ezin tristeago gelditu zen. Eta kontrakoa pausaturik hasi zena modioa bere indarrandia agertzen, halako moduz nondamak egineko akatxa zo etengabe izkiratzen baitzion amadorri itzul zedin otoiztuz. Eta hala egin zuenark egun gutiren buruan zuen haserre handia apaldu zelarik. Ez nuke jakinen txe erraten zer nolako solasak izan zituen bere artean gelos kortasun ura austeko. Nola nahi ere, amadorrek irabazte zuen lehia, namak agindu baitzio sekula etzuela pentsatuko bera Paulina maite zuela eta segurregonen zela berarentzat martirio bat zela emaztekiarekin edo bertze dauzinarekin solastea ez bazen bere zerbitzuan. Amodioak lehen sus mugura garaitu ondoren eta bi maitaleak elkarrekin egoteaz inoiz baino atxegin ondiagoa hartzen hasi zirelarik, Espainiako errege bere armada guzia salse esera igortzekoa zelako berriak elduzien. Hala, horrelakoetan lehena izaten ohitua zen amadorrek ezuen utxegin bere horrearen bila beti ere. Baina egia da bazekarrela horrek bertze damu bat eta harta ere zegoen usatua, bai bere plazera galtzekoa zen itzuleran aldaketak kausitzekoa. Ikusten baitzuen Floridak bazituela ondotik printze handiak eta jauntxoak, eta ordurako bazituela amabost edo amasei urte. Pentsatu baitzuen, ezen neska, bera, kanpoan zela eskontzen baldin bazen, berak ezuela berriz ikusteko paradarik izanen, non arandako kondesak abentura de bere emaztea esleitzen ez bazion floridari kompainia Eta hain nongi kudeatu zuen afera lagunekin, non kondesak eta alabak agindu baitzioten ezen florida edozin lekutara eskontzen zela ere arekin joan entzela abentura eta Florida Portugalera eskontzekoa balitz ere deliberatu zuten abenturadek ez lukeela inoiz abandonatuko. Segurtasun horretan bada eta erranezineko damuri gabe ez bazen ere, partitu zen amador bere emaztea kondesarekin utziz. Bere zerbitzari leiala partitu eta bakarrik geratu zelarik hasi zen Florida hain gauza hon eta bertutetsuak egiten nondamarik beteginenaren sona erdi esteko esperantza baitzuen eta amador bezalako zerbitzari bat merezi izateko fama irabaztekoa. Bartzelonara eldurik, hoi bezalako abegi ona egin zioten amadorri hango damek baina arrunt aldatuta gauzitu zuten eta ez zuten sekula pentsatu ezkontza batek arengan zuen bezain eragin handirik izaten altzuenik gizon batengan. Izan ere, ematen zuen behiala desiratu hoi zituen gauzek nekarazi egiten zituela eta palamoseko kondesa berak, amadorek hain bertze maitatu zuenak ez zuen modurik izan bere egoitzara joan arazteko. Horreztegatik, alik eta denbora laburrena eman zuen Bartzelonan, zain zituen lekura heltzeko luze txirik. Sal sesera, eldu zelarik, asizen bi erraren arteko gerrate handi eta krudela, zeina ez dudan zuei kontatzeko asmorik, ez eta amadorren egin ederrak ere, egun osoa beharko bainuke horiek guztie kontatu alizateko. Jakin ezazue ordea, bere kide guztiek bino fama handiagoa irabazi zuela. Naiarako dukea perpinara elduzelarik 2000 gizonen ardura zuela otoiztu zion Amadorri bere lotinanta izateko eta ark ainongi bete zuen bere egitekoa, non borrokaldi orotan naiara bertzerik ez baitzen entzuten Orduan gertatu zen Tuniseko erregeak, Espainiarren kontrako gerla luzea zebilenak, aditu zuela Frantziako eta Espainiako erregeak elkarren kontra hasi zirela, perpina eta narbonako mugetan. Eta pentsatuz ez zuela aukera berik izanen Espainiako errege atxekabetzeko, igorri zituen ugari zebekak, eta bertze ontzi batzuk Espainiako mugaldean ongi zeindu gabe kausitzen ahal zuten oro arpiatu eta suntsitzeko. Bartzelonako jendeek ikusiz beren aintzinean hainbat baleontzi sal sesen zen erregeordeari gaztigatu zioten zeinak berehala bidali zuen naiarako dukea palamosera. Ikusi zutelarik mairuek lekua ongi zeindurik zegoela, aintzinera segitzeko alegia egin zuten baina gauerdi aldera itzuli egin ziren eta inbertze gizon lehorreratu non naiarako dukea etxaiek ustekabean harrapaturik preso eraman baitzuten. Amadorrek oso erne baitzegoen, abarro txaditu eta albezein bat jende bildu zuen bere ala, eta hain nongi defendatu zuen bere tokia non etxaien indarrak ezin izan baitzuen kaltetu luzaz. Ala ere azkenean, jakinik nahiarako dukea atxikia zutela eta turkoek deliberatua zutela palamosi zu ematea, bera gotortua zen etxea errez, nahiago izan zuen errenditu berarekin zeuden jende honen ondamendiaren kausa izan baino. Bai eta bai saria ordainduz gero esperantza zuelako oraindik Florida berriz ikusteko. Horretara, Tuniseko erregearen gobernadore zen Dorlin izeneko turko bati errenditu zitzaion eta hark bere jaunaren gana eraman zuen, non oso abegiona egiten zioten eta are hobeki atxiki. Izan ere, pentsatzen zuen bere baitan, bera atxikia izanik, Espainia guzietako akilesa zeukaten esku artean. Honela, amadorrek ia bi urte pasegin egin zituen Tuniseko erregearen zerbitzura. Atxikitzeon berriak heldu ziren Espainiara eta naiarako dukearen aideak dolu handia egin zuten, baina herriaren orea maite zutenek galera handia gotzat dio zuten amadorrena. Eta heldu zen hotsa arandako kondesaren etxera non memento hortan abentura de larre gaixori baitzegoen. Kondesak zalantza handiak baitzituen zituen amadorrek alabarenganako zuena txikimenduaz, naiz eta sufritu eta disimulatu gizonari aitortzen zizkion bertutengatik, deitu zion alabari bereiz eta eman zizkion berri itxak. Floridak berriz, bai batzekien ongi disimulatzen, errantzion etxerako galera handia zela eta oroz gainetik gaizo emaztea urrikari zuela eta areago eri zegoela ikusirik. Baina ikusirik ama negar batean utzi zion joaten negar sorta bati, ari konpainia egin eta disimularen disimuluaz agerian ez gelditzearen ordutik aitzinera kondesak maiz hitz egin zion, baina ezin izan zion inoiz iritzi bat oinarritu ahal izateko keinurik atzeman. Ez dizkizuet erranen zer nolako erremesaldi, otoitz, eskari eta baraualdi egiten zituen Florida Kamadorren osasunaren alde, Ark berriz, Tunisera heldu orduko utxik egin gabe bidaltzen zizkien berriak bere lagunei eta mezulari fidagarri batez, baita Floridari jakinarazten ere osasunez eta espirituz onik zegoela. Horixi izan baitzen gaizo amak bere atxekabeari eusteko izan zuen modu bakarra, eta ez izan zalantzarik izkiriatzeko baimena zuenez, zalu itzultzen zion ordaina emaztekiak alako moduz non amadorrek ez baitzuen inoiz, falte izan haren letra eta gutunen kontsolamendua. Eta arandako kondesari manatu zioten zaragozara joateko, erregi bertara arribatua baitzen, Eta han zeuen kardonako duke gaztea, zeinak alako alegina egin zuen errege erreginen aintzinean, non hauek otoiztu zioten kondesari alaba arekin eskontzesan. Kondesak, deusetan desobiditu nahi ezienez, onartu egin zuen estimatuz bere alabak, hain gaztea izaki ezuela amarenaz bertze borondaterik akordio osoa eginikoan, errantzion alabari beretzat baitezpadako enjotzen zuen ezkongaia aita hautatu ziola. Alabak, jakinik behin gauza bat egin eta gero alferrik direla olkuak, errantzion jainkoa laudatzen zuela guztiagatik. Eta ikusirik ama hain arrotz berarekiko nahiago izan zuen obeditu bere burua zurrikaldu baino eta hainbertze hori arintzeko jakin zuen fortune infantea eri zela hil urran, baina ez zuen sekula disimulatu ez amaren ezbertze inoren aintzinean eta hainbertze behartu zuen bere burua non malkoek bihotzean gorderik naita ez, odola isurara zibaitzion sudurretik, alako moduan ezen bizia galtzeko lanjearen egon baitzen eta bizi berritzeko eriotzarekin trukatuko zukeen arekin esposatu zen. Ez ondoren, Florida Cardonako dukerrira joan zen senarrarekin eta berarekin eraman zuen de zeinari pribatuan kesatzen zitzaion bai amak berarekiko izan zuen zorrostazunaz, bai fortune infantearen semea galdu izanaz. Baina amador zela eta zuen atxekabeaz aventurade kontsolatzeko moduan soiek mintzatzen zitzaion. Dama gazte honek bada, begin aintzinean jenkoa eta horea ezartzen deliberatu zuen, eta hain ongi disimulatu zituen bere nahi gadeak, non bereetako inor ez baitzen hogartu senarra ez zuela atsegin. Horrela bizi izan zen Florida Luzaroan, eriotza baino kerragoa zen bizitza batez, eta horren jakitun egin zuen amador zerbitzaria, zeinak haren bihotz handi eta zintzoa ezaguturik eta fortune infanteari zion amodioa, pentsatu baitzuen ezinezkoa izanen zitzaiola denbora luzez bizitzea eta hilik egon izan balitz, baino gehiago sumatu zuen haren falta. Pena horrek lehendik zuena handitu zuen, eta nahi izan zuen bere bizitza osoan zegoen bezala esklabo jarraitu, eta Floridak bere naikaria beteko zuen senarra izan zezan, bere bihotzeko damak zuena sentitzen zuenangatik bere makurra ahantziz. Eta amadorrek aditu zuen, Tuniseko erregearen gortean ezaguturiko lagun baten gatik, erregeak deliberatu zuela paldoan sartzea, non eta ez dion uko egiten bere fedeari, bere ondoan edukitzen baitzen, haren nahi turko onbi urtzea erdi esten baldin bazuen. Orduan preso hartua zuen nagusiaren jo zuen hainbertze eginiko zen berarekin eta arkutzi egin zion bere fedearekin jarrai zezan eta alako baisaria ezarri zion nonez baitzuen inolaz ere pentsatu hain ondasun gutxiko gizonak eskuratzen altzuenik. Eta horrela erregearekin hitze egin gabe utzi zion nagusiak joaten bere fedeari uko egiteke. Espainiako erregearen gortea heldurik agudo alde egin zuen lagunen artean baisaria osatze aldera. Bartzelona joan zen zuzenean eta antzeuden kardonako duke gaztea, haren ama eta Florida aferaren bat kasua etorriak. Bere emaztea abenturadek senarra itzulizela ditu orduko, Floridari errantzion zeinak ari zion maitasunan gatik posten zelako alegia egin baitzuen. Baina hura ikusteak ematen zion pozak begitartea mudaraziko zion beldur, eta ezagutzen ez dutenek ez ezaten iritzi okerrik egin, leio erz batean gelditu zen urrunetik ikustearen nola zetorren. Eta begiztatu zuen orduko, jaitsi zen oso eskaiera ilun batetik, inork ez ezan antzeman kolorez mudatzen baldin bazen. Eta horrela mador besarkatu eta bere gamberera eraman zuen, eta handik amagin arrebaren gana zeinak ez baitzuen ezagutzen. Etxe hartan bi egun baino egin ez baitzituen ere, Arandako kondesarenean bezain bat maita ezaten erdi etxi zuen. Zuen kontu utziko dut Floridak eta berak elkarrekin izan zituzketen solasez pentsatzea, eta zernolako kesua jasoko zituen amadorrek emaztekiaren handik, gizona kanpoan izan zen bitartean pairatu zituen makurrez. Hainbat malko isuri ondoren zuen atxekabean gatik, bai gogoz kontra eskonara zizutelako, bai hainbertzen maite zuena galdu eta berriz ikusteko itxaropenik ez zuelako, Floridak deliberatu zuen kontsolamendua hartzea amadorrengan zituen amodio segurtasunetan, ari alakorik aitortzen ausartzen ez bazen ere. Baina gizonak oarturik ez zuen ez aukerarik ez denborarik galtzen zion amodioa undia erakusteko. Florida ia erabat gogatu bat zelarik amadora hartzeko ez zerbitzaritzat, baizik eta benetako adiskidetzat, zori gaiztoak jo zituen, izan ere, erregeak amadorri dei egin zion garrantzizko afera bat zela eta bere gana joan zedin bere Horrek nahi gabe handi ekarri zion emazteari eta berriak entzunik zorabiatu egin zegoen eskaiera mailatik erori eta hain larrik ikolpatu zen non ez baitzen berriz altxatu. Florida zeinak eriotza haren ondorio zuen kontsolamendu guzia galdu zuen, bere aide eta lagunez gabeturik sentitzen denaren moduko dolua egin zuen. Baina are okerrago hartu zuen amadorrek, izan ere, alde batetik, inoiz izan zuen emazterik onenetako bat galtzen zuen, eta bertzetik, inoiz Florida berriz ikusial izateko aukera, eta alako moduan zen, non bertan bertan hil zuela iduriz baizitzaion. Kardonako duke sazaharrak etengabe bisitatzen zuen, filosofoen arrazoiak alegatuz erio gura pazientzia zeraman zezan. Baina oro alferrik zen, izan ere batetik erio otzako inaztatzen bazuen, bertzetik amodioak areagotu egiten zuen martirioa ikusiz bere emaztea lurpean zela eta bere nagusiak dei egiten zuela eta ez zuela handen bora gehiago gelditzeko modurik alako etxipena jabetu zen amadorren bihotzaz non burua galtzear egon baitzen. Floridak ustez kontsolatzen zuelakoan haren desolazioa zenak, arrastiri oso bat eman zuen ahal zituen elerik ederrenak eginez gizonari, haren damuaren handia albait hobekien lehuntze arren, eta seguraztuz bilatuko zituela berak moduak gizonak uste baino maizago elkarri ikusteko. Eta goizean partitzeko azenez, eta hain ahul zegoenez non ezin baitzen oetik mugitu, gal egin zion andereari arratxean etor zedin berea ikustera, jende alde egin eta gero emaztekiak hala eginen zuela agindu zion, hartu gabe amodio muturrekoak ez duela arrazoirik. Gizonak, Anderea hain luzaroan zerbitzatu eta inoizaren gandik entzun duenez bertatzeko tratamendurik izan ez zuenak, erabat ertxirik ez zuela inoiz errezibitual izanen eta amodio gordeak eta arekin egoteko bide guztiak zarraturik ikusteak sortzen zion etxipenak joa, kitxo edo doble eginez jokatzea deliberatu zuen, osoki galdu edo osoki iragaztearen, eta bere buruari oren baten kitatzea merezi zuela uste zuen ongia. Oatzea herri dauez ingurarazi zuen, ganbera etozenak ezin zezaten ikus, eta oi baino askoz gehiago kesatzen hasi zen, Halako moduan, non etxeko orok pentsatzen baitzuten, ez zuela hogeita lau ordu iraunen. Bisite egin zion jende orok, eta gero, arratxean, Florida joan zitzaion, senarrak berak eskaturik, gizona kontsolatzea arren zion atxikimendua eta goreak aizu uzten zion neurrian, bai amodioa ere aitortzera eta hoe buruan zegoen kadira batean eseri eta ekin zion kontsolamenduari arekin batera negarre eginez. Amadorrek emaztekia alako damuaz beterik ikusiz, pentsatu zuen hain oinaze handian aixeago beteko zuela berak bere asmoa eta altxatu egin zen ohatzetik. Floridak pentsatuz oso haultzegoela galarazi egin nahi izan zion. Amadorrek Floridaren aitzinean belauniko jarriz errantzion. Betiko galdu beharrote zaitut. Eta bere burua haren besoetan erortzen utzi zuen, indarri gabe geratu den gizon batek bezala. Gaizo Floridak pesarkatu egin zuen eta luzaz eutsi zion, al zuen oro eginez kontsolatzeko, baina oinaze harintzeko eskatzen zion erremedioak ura azkartu ertzerik ez zuen egiten. Horrela, erdi zegoelakoa eginez eta hitz egiteke, entxeatu zen bilatzen dama baten ohoreak defendatzen duena. Floridak gizonaren asmo txarra zuhartu zelarik ezin zuen sinetxi, beti egin izan baitzion ele honetxak eta galdegin zion ea zer nahi zuen. Baina amadorrek haren arrapostuaren beldur, bai baitzekien onest eta garbia baino ezin zela izan, jarraitu egin zuen nahi zuenaren bila, deus errangabe eta al zuen indar guztiaz. Orduan Floridak, harri eta zur, nahiago izan zuen pentsatu gizonak zentzua galdu zuela, bere laidoaren sarka zebilela baino. Horrela, ganberan zegoela bazekien gizon bat deitu zuen goraki. Orduan amador, arras etxiturik oatzean etzan zen berriz, hain tupustean non gizonak uste izan baitzuen igik zela. Floridak bere kadiratik altxatu ordurako errantzion. Oa, eta ikarri agudo ospinon bat! Eta hoxe egin zuen gizonak, Florida bere ala hasi zen. Amador, ze erokiriak lausotu izuburua, eta ze pentsatu eta ze egin nahi izan duzu. Amadorrek zeinari amodioaren indarra galara zibaitzion, zentzu guztia errantzion alako ordein krudela merezi jote du hain zerbitzaldi luzeak. Eta non da hain bataldiz predikatu izan didazu norea, errantzion Floridak. Ah, ene handerea, errantzuen amadorrek. Ezinezkoa da horrean nik estimatzen dudana baino gehiago estimatzea. Izan ere zu ezkondu aitzin, ongi jakindut nire bihotza bentzutzen, eta zuk ez duzu nire asmoa zeintzen jakin baina orain ezkondua zaudela eta zure orea salbu dagokeela, ze makurre egiten dizun nire dena galdegin. Izan ere ongi irabazi zaituta modioaren indarrez eta zuri bihotzean lehena izan dena hain gaizki jazarri zaio gorputzari non dena batera galtzea merezi izan baitu. Zure gorputzaren jabe denak ez du zure bihotza merezi, zeren eta gorputza bera ere ez baita berea. Baina neuk, handerea, zuregatik hainbat atxekabe eta oinaze epairatu ditut bospasei urtez, non ezin baituzu orain antzi neureak ditu dala gorputza zen bihotza, zein bihotza, zeinaren neurea ere atzen du egin baitut. Eta zeure burua kontzientziaz defendatu nahi baduzu, ez izan zalen zarik ezen, amoduaren indarrak gorputz bihotzak behartzen dituelarik, ez dela sekula bekatutzat jotzen. Sumiak jorik beren burua hiltzeko gai direnek ezin dute bekaturik egin egiten duten egiten dutela pasioak ezbaitio lekurik ikusten arrazoiari eta modio grinen bertze guztien artean garrantzitsuena eta zentzumen guztiak itxutzen dituena baldin bada ze bekatu egotzi behar diozu almen gara ezin baten indarpean jokatzen duenari ni banoa eta ez dut zu berriz ikuste espero inoiz baina partitua itzin, izanen banu zure gandik nire amodioaren handiak merezi duen segurtasuna, izanen nuke indarraski pazientziaz buru egiteko absentzia luze honen atxekabei. Eta neure galde honi, baiezkoa emateko plazerik ez baduzu, lasterrerran al izanen duzu zure zorroztasunak eriotza zorigaiztoko eta krudela eman didala. Florida estonaturik bezaina txekabeturik, alakorik susmatzeko arrazoiik sekula izan ez zuen arengandik ele horiek adituz, errantzio neharrez. Ondikoz, amador, horiek aldira nire gazte denboran egiten zenizkidan ele bertutetxuak, Hori dira orea eta kontzientzia zein batetan aurkatu didazu nobe dela hiltzea ari magaltzea baino. Antzi egin ote dituzu eman izan dizkiazun andere bertute txuen etxenpluak, amodioaren eromenari gogorre egin diotenak, eta emaztek iztoroen beti izan duzun mespretsua. Ez zindu sinetxi amador, zeure buruaren gandik hain urrun zaudenik, non jainkoa, zeure kontzintzia, eta nire egoreak hilik baitaude zure baitan. Baina diozu mezala baldin bada, laudatu beharrean nago jainkoaren ontasuna, zeinak saiestu baitu orain txerortzear nengoen zori gaitza, zeure mintzoa zerakutsiz hain ez ezagun nuen bihotz hori. Izan ere, fortun infantearen semea galdu dut, eta ez bakarrik bertzen ora baita ezkondu naizelako, baizik badakidalako berak bertze bat maite duela, eta ikusirik neure burua aleginduagatik. ginduagatik, maite zindudan, eta txegin ez zaidan batekin esposatua, deliberatuan nintzen neure bihotza eta txikipenak oro zuregan hartzea erabat, adiskide eta zuri ezagutu dizudan bertutean oinarrituz, zeina zeure bitartez, erdi etxe dudala uste baitut. Hau da neure orea eta kontzintzia neure bizia baino gehiago maitatzea. Honestasun harri honen gainean bada, etorri naizona, bertan oso oinarri segura hartzea deliberatua. Baina memento batean amador erakutsi didazu, harri garbi eta sagutu bat izan beharrean, bastitza honen oinarrian area mehez eta lokatz zikinez eratu alitzatekela. Jadanik ikasian nintzen betiko egoitza izatea espero nuen bizilekoaren parte handi bat eraikitzen, baina pustean errekaratu egin duzu osoki. Desterratzen hasi beharko duzu nirekiko izan dukezun esperantza goro, eta ezinen duzu nagoen lekuan nagoela, neure bila ibili, ez itzez eta ez buruz buru, eta ez izan itxaropenik, inoiza buruz aldatu ahal edo nahi izanen dudanik. Ezin damu handiago zerraten dizut amador, zurekiko adiskidetasun osoa zin egitera iritsi izan ere, argi sentitzen dut orain bihotzean finitu alitzatekela elkartaratze honetan. Hain da neure burua honela desengainaturik ikusteak sorturiko arridura, ez zen segur bain naiz neure bizitza edo laburra edo inazetsua izanen dela, eta honekin erraten dizuta dio, eta betiko. Ena itzaizue inola ere hasiko orain erraten zer nolako mina sentitu zuen amadorrek sola soriek entzunik. Izan ere, deskribe zina ez ezik, pentsa ez baita, non eta ez den horrelako zerbait sentitu duen matentzat eta ikusizta mabazioa la ondorio krudelorrekin, besotik heldu eta geldi arazi egin zuen. Ongi jakinik, betiko galdua zuela ezbaldin bazuen lortzen arengan sorturiko iritzi txarra ezestatzea. Horrela, al zuen, obekien isimulatuz errantzion. Ene handerea, bizitza osoan emaztekion bat maitatu nahi izan dut, eta hain gutxi kausitu ditut alakoak non zurekin proba egin nahi izan baitut ikustea harren baute zinen zure bertutean gatik, estimatua bezain maitatua izateko duin. Orain ongi dakit baietz, eta jenkoa gora ipatzen dut horregatik, bera gidatzen baitu nire bihotza halako betegin zarrea maitatzera. Galde egiten dizut, otoi, nire egin zor eta usart hau barkatzeko, ikusten baituzu azkenean zure orearen eta nire atseginaren onerako izan dela. Florida, zeina beraren bidez hasia baitzen, gizonen malezia ezagutzen, gaiztakeria zegoen lekuetan ikusteko izan zituen zailtasunen antzekoak eta hundiagoak, zituen orain ongia ez zegoen lekuan ikusteko eta errantzion. Geinkoak nahi dezala egia diozula. Baina ezkondu izanik eneiz horren tuntuna ez ikusteko argi eta garbi, pasio bizi eta itxu batek eraman zaituela egin duzuna egitera, zeren eta segur naiz, jeinkoak esku alaxatu izan balit zuk ezenidakeen brida erretiratuko. Bertutea bilatzen entxeatzen direna ez dute hartu hoi zuk hartu duzun bidea. Baina aski da, zuregan zerbait ona bezala uste izateko harinegi jokatu aldin badut, tenorea da egia jakiteko, zeinak orain zure eskuetatik askatzen bainau. Eta hori erranik, Florida kanberatik alde egin zuen, eta gau osoan negar bertzerik ez zuen egin, alako samia sentitu zaldakuntza hartan, non bere bihotzak lanak baitzituen amodioak eragiten zizkioen oldarrei buru egiteko. Izan ere, naiz eta arrazoiaren arabera deliberatua zegoen gizona sekula ez maitatzera bihotza, zeina ezagoen inola ere guremende, mende, ez etorren bat ezin zuenez ohi baino gutiago maite eta jakinik amodioa zela utxegite horren kausa, deliberatu zuen amodioa kontentatuz bere bioz guztiaz maitatzea eta ohoreari men eginez inoiz ez adieraztea deus ez berari eta ez hori. Goizan partitu zen amador, entzundu zuen bezain naserre, alarik ere, bere bihotza hain zen handia, non ez baitzen munduan parekorik eta ez zen etxipenean erori. Eta modu berriak asmatzen hasi zen Florida berriz ikusi eta haren favorea erdi etxia Beraz, Toledon zegoen Espainiako erregearen gana zioala, arandako konderrian zeharko bidea hartu zuen, nora heldu baitzen arratsu batez, arrunt berandu. Eta kondesak kausitu zuen oso eri, alaba Floridaren absentziak sortzen zion tristeziaz. Amador ikusi zuelarik musu eman zion, eta ba esarkatu egin zuen semea balu bezala, bai berak zion maitasunangatik, bai gizonak Floridari bide zionangatik, zeinaz berriak xe ematea galde egin zion. Gizonak, alik eta ongien eman zizkion, baina ez zion egia osoa erran, eta itortu zion bien arteko adiskidetasuna, Floridak beti gordean izan zuena, otoiztuz lagundu zezan haren berriak maiz izaten eta dama arandara etorrara zezan lehen bailen. Eta goizen goiz alegin zuen, eta erregearekin zituen afera konpondu ondoren gerlara partitu zen, hain triste eta alde horoz mudatua, nondamek, kapitainak eta berarekin ibilioi ziren bertze guziek ezbait zuten ezagutu ere egiten. Eta beltzez baino ezen bestitzen, bere maztearen dolurako behar zena baino oial asko ere lodiago batez, doluarekin estaliz bihotzean zuena. Eta horrela eman zituen amadorrek iruz urte, gortera itzuli gabe. Eta arandako kondesak entzunik Florida aldaturik zegoela eta urrik almendua ematen zuela ikusteak haren bila bidali zuen norbait, beraren gana itzuliko zelakoan baina kontragoa gertatu zen. Izan ere, Florida jakin zuelarik amadorrek amari eman beren laberen berri, eta amak hain zuur eta bertutetsu amadorren ganfidatuz ontzat eman zuela, nahaz minduz batek hartu zuen zeren alde batetik ikusirik amak nola estimatzen zuen amador, egia erraten baldin bazion amadorren kalterako izanen zitekeen eta hori ez zuen inola nahi, bere burua askitzat baitzuen gizonaren erokiria zigortzeko, haidei laguntzarik galdegin gabe. Bertzalde batetik, ikusten zuen ezen, berak zekiena isi gordetzen bazuen amak eta lagun behartuko zutela gizonarekin hitz egitera eta begitarte honez hartzea, eta horrela, beldur zen ezote ziren indartuko gizonaren asmotxarrak baina ikusi zurruntzegoela ez zuen itxura hundirik egin eta izkiriatu egin zuen kondesak agintzen ziolarik. Alabaina, amadorri ongi zautzen zuen gutun horiek gehiago zirela agindu zeginikoak borondate honez izkiriaturikoak baino. Eta horiek irakurtzeak ematen zion nahi gabea lehenengoek eman oizioten bozkarioaren parekoa zen. Bizpairu urteren buruan, Espainiako paper guzia jasotzerik ez jasotzerik ezlegokeen moduko hainbat gauza ederregin ondoren oso asmakizuna handia iregikatu zuen. Ez floridaren bihotza irabazteko, ura galdutzat baitzeukan, ezpada bere etxai bilakatua zena bentzutzeko. Hale batera utzi zuen arrazoiaren ahulku oro, eta oro bateriotzaren beldurra, alako arriskua hartzera baitzioan, eta honele egitea deliberatu zuen. Bada gobernadorea handiagogatu gogatu eta leukatinguruan inguruan gautzatzen ari zen afera sekreturen batez erregearen gana itzegiteko mandatuz bidali zuten. Eta erdie etxi zuen, alaber, bere egin gai hartaz arandako kondesaren gana aholku bila joateko mandatua erregearen gana joan tzin. Eta ala joan zen zuzenean arandako konderrira non bai baitzekien Florida zegoela, eta lagun bat igorri zuen isilgordean kondesarengana kondesaren gana bere etorreraren berri ematera, otoiztuz sekretuan gorde zezan eta berarekin gau ez mintzatzeko moduak egin zitzan, inork jakin gabe. Kondesak biziki alaiura etorrelako, Floridari errantzion eta erantzera bidali zuen senarraren gamberara etortzeko agin ziezaionerako prestegon zedin jendeak oro erretiratutakoan. Floridak zeina ez baitzen oraino bere onere itzulia bere lehen beldur hartatik ez zion deus erran amari, baina kapera batera joan zen gure jenkoari gomendatzera, eta arren egin zion bere bihotza begira zezan sentimendu gaizto orotatik, oroituz, amadorrek, maiz, laudatua ziola bere edertasuna, zeina ez egon bat mendratua, luzaz eri egonagatik. Eta horrela, bere begitarteak altetzean nahiago izan zuen edertasunez gutituz, arengatik gizon honest paten bihotza ainsu gaiztoz pairatu beharra baino, eta kaperan zegoen harri bat hartuz, alako kolpe handia eman zion bere bisaiari non ahoa, sudurra eta begiak erabat desitxuratuta geratu ziren. Eta, inork susmo txarrik izan ez ezan egin zuenaz, kondesak dei egin ziolarik bere burua erortzen utzi zuen kaperatik irtetean, aurpegiaz lurra joz eta goreiki oiu eginez. Iritsi zen kondesa eta egoera urri kalgarria hartan kausitu zuelarik bere goxatu eta lotu zizkioten zauriak. Gero kondesak bere ganberara eraman zuen eta errantzion arren galdegiten ziola gelara joan eta amadorrekin solasta zedin bera lagun arte guztia zaskatu artean, eta hori egin zuen Floridak pentsatuz gizonarekin bazela bertzen horbait. Baina bere burua bakarrik ausitu zuelarik eta atea etxirik bere gibeletik, Amador kontent bezain kezkaturik sentitu zen, pentsatuz amodioz edo indarrez erdi etxiko zuela gizonak hainbertze bertze desiratzen zuena eta emaztearekin mintzatu ondoren eta ikusiz utzia zuen modu berean zegoela eta hilik ere ez ez zuela iritzi zaldatuko errantzion etxipenez gaitziturik. Jainko arren Florida, nire lanaren fruitua ez didat inola ere zure eskrupuloek. Izan ere amodioak, pazientziak eta otoitzumiak deus ere balio ez dutenez, ez, ez dut nire indarra gupide txiko bestela galduko nukeen onura eskuratzeko eta ikusi zituelarik Florida karen bisaia eta begiak hain minduak, non munduko lurrazalik ederrena sua bezain gori ageri baitzen, eta beak hori goxo eta txeginena hain izugarri eta sumindu, bihotzean eta begitartean izarniatzen zuen su kiskalgarri bat iruditu zitzaio. Eta sumindura hortan, gizonak bere esku azkar eta altxu batekin hartu zituen Floridaren delikatu eta haulbiak baina Floridak ikusiz defentsa orok utxe inen ziola eta oinak zein eskuak gatibu izaki ez zuela ies egiteko mudurik eta are gutxiago bere burua babesteko ez zuen erremedio berik ausitu espada bilatzea ea gizonaren bat gizonaren gan bagote zen oraindik lehen amodioaren errorik bat ere, zeinaren ohoretan uzten al zuen alde batera bere krudeltasuna. Hortaz errantzion. Amador, Oren, etxaitzat baldin manauzu, arren eskatzen dizut, beiala zure bihotzean izan bide zenidan amodioan gatik, entzun nauzun tormentatu baino lehen. Eta ikusi zuelarik ark belarria luzatu ziola, hitz egiten jarraitu zuen erranez. Damurik, amador, zer bultzatu zaitu, postasunik izan ezin duzun zerbaiten serka, niri jasotzen aldu dan egaberik handiena emanez. ez. Haii nongiakin duzu nire borondatearen berri, nire gastarotik eta nire edertasun handienaren garaitik zeinetan zure pasioak izaten altzuen desenkusarik. Non arritzen bainaiz orain dudanadinarekin eta itxutasun honekin eta txekabe handien naiz, gazian nahoela, kausitu ezin duzula dakizunaren xeharkai hiltzea segur naiz ez duzula bat ere dudarik nire asmoa ez dela aldatu. Eta beraz, indarrez baino, ezin duzu erdi galde egiten duzuna. Eta miratzen baduzu, zein irrigarri dagoen nire bisaia, eta bertan ikusi izan duzun edertasuna ahantzten, ez duzu gehiago hurbiltzeko gorik izanen. Eta geratzen mazaizu oraino behiala izanikoa modioaren erlikiaren bat, ezinezkoa da urrikalmendua ez nagusitzea zure sumindurari. Eta inbertzetan erakutsi izan didazun urrikalmendu horreina itzinean, nire pleinta pausatu eta grazia eskatzen dizut, bakean eta zure ahulkuari jarraikiz begiratzea deliberatu nahi onestasunean bizitzen utz nazazun. Eta izan didazun amodioa gorrotu bihurtu baldin bada, eta txiki menduz baino gehiago mendekuz munduko emazterik doakabeena egin nahi banauzu, segura segurtatzen dizut ez dela horrela izanen. Neure burua behartuko baituzu, gogoz kontra bada ere, zeure neikari gaizo horren berri ematera zutaz hain iritzi ona duenari. Eta ongi dakizu, ark hori dakiela, zure bizitza ez litzatekeela segurritzanen. Amadorrek solasa eten eterrantzion. errantzion. Hilbehar badut, lehenago libratuko naiz nire tormentutik baina zure bisaiaren itxuragabeak, nire iduriko zure naitara eginikoa denak, ez dit inola ere galaraziko nire naia betetzea. Zeren zure ezurrak ez zurrak baino ezin izanen banitu ere neure ondoan nahi nituzke. Floridak, oartu zelarik, otoitzek, arrazoiak eta malkoek ez zutela deus balio, eta gizonak bere desira gaiztoan jarraitzen zuela hain modu krudelean, nonberak ez baitzuen indarrik ari egiteko, bere bizitza galtzeak bezain bateko beldur ematen zion sokorriaren bila jo zuen eta bost triste eta urrilkagarri batez amari dei egin zion ahalik eta gorakien ama alabak halako ahots batez deitzen zuelen entzutean beldurri batek hartu zuen egiaz gertatzearen ari zenaz eta ahalik eta lasterrengoan joan zen jantzilekura amadorrek zeina ez baitzegon erraten zuen bezain prestiltzeko hain salu utzi zion egiten ari zenari nondamakate ondoan kausitu baitzuen gelara sartzekoan eta Florida aski urrun handik kondesak galdetu zion amador zer dugu erran egia Eta beti zarroita asmatzeko gaiden batek nola, alai jardetxizion, begitarte zuail eta dardarti batez. Ondoki oz, hene handerea, zer bilakatu da Florida handerea. Hene sekula horrein bezain estonaturik egon. Izan ere, errandizudan bezala, uste nuen banuela bere begiko tasunetik zerbait, baina ongi dakit jadanik estu dala deus. Iru izait, hene handerea, zurekin aztenari den tenorean, orain den bezain zur eta bertutetxua txu, bertute zela. Baina ez duen eragozpenik orduan edonorekin egon edo mintzatzeko, baina orain, begiratu nahi izan dudalarik, ez du jasana nahi izan. Eta begitarte hori ikusi dudalarik, pentsatuz amets edo ilusio zela, eskua galdegin diot hoi bezala muin emateko eta inola ere ez diton hartu. Egia da, nire handerea, gaizki jokatu dudala, eta barkamena eskatzen dizut horregatik, eskua ia indarrez hartu eta eman baitiot musu, bestelako atseginik galdegin gabe, baina berak zeinak niri nere ustez nire eriotza nahi baitu ikusi duzun bezala deitu zaitu. Ez nuke jakinen erranen zergatik ez bada beldur izan dela nire asmoa izan ez dena zatekeela. Alarik ere anderea, zer nahi delarik ere, aitortzen dizut, hobena neurea dela izan ere, berak zeure zerbitzari onguziak maitatu behar lituzken arren, fortunaren naia da neu izatea, atxikiena zaion hau, hain zuzen, bere begikortasunetik at geratu den bakarra. Zuri eta berari buruz orain arte bezala geratuko banaiz, harren egiten dizut zure begitan atxikin zazun, zeren berea galdu dut nik utxiki egin gabe. Kondesak, zeinak alde batetik sinisten zion, baino bertzetik du egiten zuen, alabaren gana joan eterrantzion. errantzion. Zergati deitu nauzu horren goraki. Floridak iarde txizion beldur zela, eta kondesak hainbat txetasunez galdekatuz bazuen ere, ez zuen bertze ezein erantzunik jaso. Izan ere, etxaiaren eskuetatik iese zuela ikusirik, haren asmoak porrokatu izanari askizior iritzizion. Kondesak, amadorrekin luzaz solastu ondoren, utzi zion orendik Floridarekin mintzatzen bere aitzinean zer jokoa era zuen harren. Gizonak ez zion gauza hondirik erran, ez bada eskertzen ziola egia erran ez izana amari, eta harren galdegin zion naizen, bera haren bihotzetik atzegoen ez, ez zela bederen bertzi inork ark bere lekua. Lehen elez bezein batean, honako hau iarde zion Floridak. Neuroburua defendatzeko ahotsaz bertze modurik izan manu ezatekeen sekula entzunen. Eta nere aletik ez duzu makurra izanen, egin duzun bezala behartzen ez baldin manauzo. Eta ez izan beldurrik bertze inormaitatzeko gai izanen aizenik. Izan ere, desira nuen ongiak hausitu ez dudanez, munduko bihotzik bertute txuentzat neurengan ez dut inola ere espero ez zein gizonaren gan kausitzea. Malur honek libratuko nau, etorkizunean amodioak ematen al dituen pasibetatik. Eta hori erranik, errantzion adio amari. Amak Haren begitarteari erne baitzeoen, ezin izan zuen iritzi garbirik atera, espada ordudanik arras ongi jakin zuela bere alabak etzuela amadorren inolako atxikimendurik, eta segurtzat ematen zuen hain zela zentzugabekoa nonberak maite zituen gauza guztiak gorrotu baitzituen. Eta arrezkero, alako gat izan zen bien artean, non amak ez baitzion alabari zazpi urtez itzein, ez bazen koleran Eta dena Amadorrek galdeginik. Denbora horretan Floridak bere senarrarekin egoteak sortzen zion beldurra betiarekin egoteko nei bihurtu zuen. Amak zion zorrostasuna zela kausa baina ikusi zeziola deuztarako balio, amador trompatzea deliberatu zuen, eta alde batera utzi segun batez edo biz bere begitarte zorrotza, haulkatu zion emazteki baten ganako eta bide eman ziezaion, bere amodioaz mintzatua omen zen eta ura. Dama hori Espainiako erreginarekin bizi zen eta loreta zuen izena. Amadorrek sinetxe egin zion eta pentsatuz modu horretan bazuela oraindik haren begikortasuna berriz eskuratzea amodioa egin zion loretari zeina kapitain baten emaztea baitzen Espainiako erregeren gobernadore handietariko batena. Loretak biziki pozik alako morroi bat inguratu zuelako hainbertzea adierazi zuen bere poza non leku guztietara edatu baitzuen zurrumurrua eta arandako kondesak berak gortean zela jakin zuen, eta arrezkero ez zuen jarraitu Florida hoi bezala tormentatzen. Egun batean Floridak entzun zuen loretaren senarra zen kapitainura jelosiaz jana zela, alako moduan non deliberatua baitzen amador nola edo ala hiltzera. Eta berak, bere bisai eitzurati ura gora bera ez baitzion amadorri inolako makurrik desira gaztigatu egin zuen bere ala. Baina gizonak lehen golepotik burua ise, iarde txizion etzela loretzarekin sekula berri zegonen, egunero hiru ordu berari eskintzeko plazer egiten bazion, baina Florida ezen akort etorri horrekin. Orduan, errantzion amadorrek, Biziarazinaien zinaien hauen ez, zergatik ena uzu hiltzen utzi nahi. Non, eta ez den espero duzula, gehiago tormentatuko nauzula bizirik egonik amaika eriok tormentatuko ninduketena baino baina eriotzak ies egiten badit ere, hainbertze entxeatuko nahi zaren xerka non kausitu eginen baitut, izan ere egun horretan baino ez dut izanen nik atxe dena. Horretan ari zirela berriak heldu ziren ezen Granadako erregia gerla hondia piztua zuela Espainiako erregiaren kontra eta erregeek bere semea printzea igorri zuela ara eta arekin batera gaztelako establea eta albako dukea bi jaun adineko eta zur. Kardonako dukeak eta arandako kondeak ez zuten gibelean geratu nahi eta galdegintzioten zioten erregeari arduraren bat emateko. Horixe egin zuen hart haien etxean arabera eta amadorren esku utzi zituen segurtasunez gidatu zitzan. Hark gerlak irauntzuen bitartean hain egintza bitxiak egin zituen non ausartziak eraginak bezain bat baitziru diten etximenduzkoak. Eta nire kontakitzun honen sedera etorriz, erranen dizuet eriotzaren probalekuan ikusi zela haren ausardia. Izan ere, mairuek borrokarako prestagerturik, giristioen armada handia ikustean iesizioa zelako alegia egin zuten. Espainiarrak jazarri egin zitzazkien. Baina kondestable eta albako dukeak mairuekiko mesfidati, Espainiako printzea txiki egin zuten gogoz kontra ibaia trebesatu ez zezan. Baina hori egin zuten, debekaturik egonagatik, arandako kondeak eta karbonako dukeak. Mairuak, ikusi zutelarik haien gibeletik oso jende gutxi zetorrela itzuli egin ziren eta zimitarra kolpe batez kardonako dukea hil zuten eta arandako dukea hain larriki zauriturik gertatu zen non hilik balego bezala utzi baitzuten bertan. Eldu zen amador porrotaren gunera, errabia gioa eta insumindurik non, inguratzaileen korroa utxirik, bi jasoarazi eta printzearen kanpamindura eraman arazi baitzituen, non ark, aurrideak balituz bezalako damu hartu zituen. Baina, haien zauriak aztertzean, oartu ziren arandako kondea artean bizirik zegoela. Eta handa batzuetan etxera bidali zuten non luzaz egon baitzen eri, bertze aldetik iaren gorputza kardonara bidali zuten. Amadorrek ez duen bere buru asko zein du bi gorputzaiek ateratzeko alegina egitean eta mairu aldra handi batek inguratuta gauzitu zuen. Eta ez zuen ez nahi arrapaz esaten ere, berak emazteki ura arrapatzen jakin ez zuen bezala, ez eta jainkoarengan zuen fedea hautsi arenganako hautsi zuen moduan, eta jakinik granadako erregearen gana eramaten zuten, krudelki hilko zutela edo giristi notasunari uko egin beharko ziola, deliberatu zuen ez ematea bere etxeiei, bere arrapaketaren edo bere eriotzaren ospea, eta bere espataren gurutzea musukatuz, gorputz harimak jainkoaren esku eta eman zion bere buruari alako ezpataka da, ezen ez baitzuen sokorriren beharrik izan. Horrela hil zen gaixo amador, eta zituen bertuteek merezizuten bezein dolutua izan zen berriok Espainia osora heldu ziren, hainbertze ezen Floridak zeina Barcelona baitzegoen non bere senarrak agindua baitzuen biaiala ehorz dezetzaten, entzun baitzuen zurrumurgua proguako ohore handi zein zizkion eta gero amari tamaginarrebari deuserran gabe Jesusen monastiriora joan zen zerora senar eta adiskidetzat hartuz amadorrena bezalako amodio suarraz eta senarraren bezalako konpainia unagarraiz libratu zuen ura. Horrela, bere atxikimendu oro jenko osoki maitatzera bideratu zuen eta bere serora bizitza luzearen ondoren haren esku utzi zuen bere harima emazteak senarra ikustera doalarik izan ohi duen bezalako loriaz. Arrasongi dakit, ene handereok, novela luzea unekagarri suerta dakiokela baten bati. Baina kontatu zidana, kontentatu nahi izan banu, asko ere luzeago zatekeen. Arren egiten dizuet, Floridaren bertutea etxenplutza tartuz, haren krudeltasuna pixkat bat ekipitu dezazuen, eta ez dizazuen inolako ongirik espero gizonengandik, gandik, ez baita beharrezkoa, kontrakoa jakinik, haiei alako eriotza krudela ematea eta zuek alako bizimodu tristea hartzea. Eta parlamenteek bere solasaldi on eta luzearen ondoren errantzion irkani. Ez aizu iduri, emazteki hau, azkenera nio ertxetu zuela eta bertute handiz egin zio laburu? Ez, errantzuen irkanek, emazteki batek egiten alduen mendreneko iardukitzea oiu egitea baita. Baina inorka dituko ez dion lekuan egon ez balitz, ez dakitzer egin zukeen. Eta amadorrek, izipera gabe amorosoagoa gertu izan balitz, ez zukeen hainbat gutiekatik alde batera utziko bere eginen gaia. Eta honako etxenplu hau gora bera, ez du talde batera utziko dudan iritzi sendoa, ezen osoki maite izan duen gizon batek, edo dama batek maitatu izan duenak, ez duela sekula utxegin atera bide hon bat kausitzen, baldin eta jazarpena behar bezala egin badu. Alarik ere, amador koreipatu beharrean naiz, bere eginbidearen parte egin zuelako. Ze egin bide, errantzuen oisiek. Egin bidea egite erraten aldiozu bere nagusiaz, zeinari begirune eta obedentzia guziak sortzizkion bortxaz jabetu nahi zuen zerbitzari batenari. Safredentek hitza hartu eta errantzuen. Hene handerea, gure damek gambere dosaletan beren maia txikitzen dutelarik, geure jugeak bailiran plazer duten bezala jarririk, gu belauniko egon oigara haien aitzinean, dantza, dantzara ateratzeko ere beldurrez, eta hain salu zerbitzatzen ditugu nonberen galdeei ere aitzina hartzen baitiegu. Haiek laidoztatzeko hain beldur eta zerbitzatzeko hain desiroz gara, non ikusten gaitu zenek urrikari baikai, baikaituzte, eta maiz abereak baino zozoa gotzat hartzen gaituzte burutik eginek edo ergeldurik bagende bezala. Eta geure dama horiek laudatzen dituzte zeinen jarrerak eindira usart eta itzakonest non beldurra, maitasuna eta estimua sortzen baitute beren kanpoaldea bertzerik ikusten ez dutenengan. Baina bereiz gaudelarik amodioa soilik dela gure jarrerein juge arras ongi dakigu berak emazteki direla eta gu gizon, eta bere ala nagusiaren izena adiskide bihurtzen da eta zerbitzariaren lagun. Honela sedio atxotitzak izan ere. Ongi zerbitzatzeak eta leializateak nagusi bihurtzen du zerbitzaria. Emazekiek gizonek bezein bat dute horea, eta gizonek eman eta ken diezaiekete ohore hori, eta ikusten dute nola pairatzen dugun pazientziaz, baina horrexiagatik guri sufremenduak ere merezi du bere ordainsaria, ohorea kaltetzerik ez baldin badago. Ez zara ari errantzuen longarinek, mundu honetan atsegina den benetako horeaz. Izan ere, jende horok emaztekion deituko lidakelarik eta neu jakin kontrakoa dela, laudorioak nire lotxa emendatuko luke eta areago nahastuko neure burua. Eta itzitik, gaitzeste nautelarik eta nik sentitu hobengabean eizela, haien gaitzespena arraitasuna bilakatuko litzateke niregan, inorrez baita konten espada bere buruaz. Orain erranduzun guztia gora bera errantzuen gebur honek itzu zait amador inoiz izan den zaldunik onest eta bertutetsuena izan zela eta izenak alegiazkoak badira ere uste dut ezagutuko nukeela baina parlamentek ere ez duen ez aipatu nahi izan neuk ere ez dut eginen eta zaude pozik jakinik ezen, pentsatzen dudan abaldin bada bere bihotzak ezuela inoiz batere beldurrik sentitu, eta ez zela sekule izan amodiorik edo ausartziarik gabea. Oigisek errantzien, iduri zait egun hau hain alegera eman dugula, non urrengoetan horrela jarraitzen badugu, laburtu egingo baitugu denbora gure solasekin. Baina ikusi non dagoen eguzkia eta entzuna badiako ezkia, aspaldiari aspaldi ari bat zaizkigu bezperan gehotzen eta ez dizuet bat ere jakinarazi, nobelaren amaiera entzuteko debozioa handiagoa baitzen bezperak entzutekoa baino. Eta hori erranik, goitutu ziren guziak eta badiara eldurik, antxe kausitu zituzten beren zain ordu betez baino gehiago egonak ziren fraideak. Bezperak entzunik, afaltzera joan ziren, non arratsalde osoan entzuteko historioei buruz jargon baitziren, eta beren memorietako xokoetan serka ziren, behara eguna lehenengo ura bezain plazentea egin altzuten ikuste arren. Eta pentzean amaika jokotan ibili ondoren, lotara jantziren, bere lehen egunari arrasa maiera lorios eta arraia emanez.